Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Landako kirolgunetik. Gaurkoan, gaur arratsaldean Euskal Saskibaloiaren jaia izango du hemen Durangon, izan ere Euskadiko Saskibaloi Federazioak antolatuta Nafarroako eta Errioxakoaren laguntzarekin. Gaurkoan gizonezkoen zein emakumezkoen all-starra izango du gaurkoan esan bezala hemen Landako kirolgunean. Gaur arratsalde osoan zehar Saskibaloiaren festa hontan egongo gara, eta ez gara bakarrik egongo, izan ere hemen nire aldamenean Julen Berrokal baitaukat. Julen, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, arratsaldeon. Iaz aulkitxoan egon zinen, aurtengoan hemen mikroakin, bueno, alde handia dago, baina edozein kasutan ere aipatu moduan gaurkoan disfrutatzeko eguna da, ondo pasatzekoa. Bueno, jokalari asko ikusiko ditugu, gizonezkoetan zein emakumezkoetan, eta ba bueno, egutegiak Gabonetara ekarri gaituen hontan, esan bezala, ez, disfrutatzeko eguna. Bai, egia da, gaurko eguna da disfrutatzeko eguna. Iaz egia da niri pertsonalki tokatu zaidatela egotea Mendebaldeko aulkian, entrenatzaile moduan. Eta bueno, aurten hemen zurekin, mikrofonoekin, eta hori, egun berezia, All-Starreko partidua eta disfrutatzera. Bai, izan ere, gaurko egunak hiru arreta puntu nagusi ditu. Batetik gizonezkoen partida, bertan ekialdeko konferentzia, Mendebaldeko konferentziaren kontra arituko da. Zertan datzan honek, ekialdeko konferentzian Gipuzkoako eta Nafarroko jokalariak egongo dira, eta Mendebaldekoan Bizkaikoak, Arabakoak eta Errioxako Dani Garzia. Bi partiden artean hiruko txapelketa izango dugu, mixtoa izango dena, gerora sakonduko dugu parte hartzaileak zeintzu diren aipatzen, eta formula berdinarekin ondoren emakumezkoen partida ekialdeko konferentzia Mendebaldeko konferentziaren kontra. Ekialdeko konferentzia gorriz eta Mendebaldekoa berdez. Horiek dira, nolabaiteko, datu nagusiak, bere ala aipatuko ditugu rosterrak, baina baita ere aipatu beharra dago gaurko egunak ere baduela elkartasun puntu bat, izan ere Asier de la Iglesiak gidatutako proiektuari bultzada eman nahi dio Euskal Federazioak, izan ere, jakin dakizuenez, Asier de la Iglesiak esklerosi anizkoitza pairatzen du, munduan 2 milioi terdi lagunek pairatzen duten gaixotasuna, eta gaurkoan bultzada emango diogu. Taldei dagokionez, Mendebaldeko konferentziari dagokionez, Lausenbakiarekin Bingen Perez, bostarekin Arno Azkuaga, seiarekin Eder Txabarri, zazpiarekin Iker Moja, zortziarekin Markel Fernandez, hamaikarekin Dani Garzia, hamabiarekin Iker Fernandez, hamairuarekin Jon Ugarteburu, hamalauarekin Mario Madinabeitia, eta hamabostarekin Getxoko jokalari Aritz Gaztamintza. Ekialdeko konferentziari dagokionean, Pablo Urra Nafarra lauarekin, Xabi Etxenike bostarekin, seiarekin Peru Joseba Rondo, zazpiarekin De la Iglesia, zortziarekin Beñat Azaldegi, hamarrarekin Beñat Garmendia, hamaikarekin Jokin Gurrutzaga, hamabiarekin Javi Zegudo, hamairuarekin Gorka Etxezarreta, eta hamabostarekin Kepa Iztueta. Bueno, Julen, zer espero genezake bi talde hauek ikusita? Ba, seguru asko nago, kriston espektakulua ikusiko dugula. Badirudi, iaz baino jokalari fiziko gutxiagokoak daudela. Iaz baseuden Laurenz Logroñokoa, baseagoen gure David Zuela. Eta bueno, aurten hemen Mendebaldean ikusten dugu Aritz Gaztamintza Getxokoa, Arno Azkoaga. Baina bueno, badirudi agian kanpo joko aberatzagoa dagoela, agian, baina bueno, ziur asko kriston espektakulua ikusiko dugu, saskirak eta bikainak ikusiko ditugu, eta ziur nago ere kriston defentzak ikusiko ditugula. Egia da, iaz zela lehenen urtean, iaz bazirudien espektakulua asko ikusiko genuela, eta defentzak itzi agian, baina konturatu ginen lehenengo jokalditik taldeak buru belarri zeudela eta kriston defentzak ikusikin ituela. Bai, gainera bada erreztasun bat, ez? Lurraldeari dagokiona eta ezagutzari dagokiona, jokalari desentek elkarrekin jokatze dute, Ordiziko lau daude, Loiolako bestein beste, elkarrekin aritutakoak taldekideoiak direnak, eta horrek akople hori ere erraztu egiten du. Bai, eta gero denboraldian zehar aurkari dituzun jokalari askoren taldekidez gara. Iaz nire kasuan
denboraldian zehar kontrako eskautina edo egiten genituen jokalariak aurten, osea, parkatu, iaz gure jokalariak ziren, eta guretzako ere oso aberasgarria izan zen zentzu horretan partidua jolastea, jende berri pilo bat ezagutzea, eta bueno, eta egia da oso esperientzia aberasgarria eta oso ona izan zela guretzako. Bai, gainera eskautina egiten da mingarrienak diren jokalariekin, ez? Esanguratsuenekin hemen daudelako gainera. Hori da. Bueno, gainera badaukagu beste bereizgarri bat, hor lau puntutako saskiratzeak eta esan bezala Arrastiko bostetan abiatuko da lehendabiziko partida. Jokalariak berotze ariketak egiten ari dira eta partida hasi aurretik ere minutu bateko isunenea izango dugu Eustakio Fernandezen omenez, bere garaian Goi Mailako arbitro eta gero Bizkaiko zein Euskadiko Federazioko zuzendaritza eta konpetizio batzordeko kide izandakoa eta jokalari gazteak ikusiko ditugu, batzuk esperientzia gehiagorekin, beste iaz hiruko txapelketa irabazi zuen Xabi Etxenike, Atletico San Sebastianeko kidea, baina baita ere, besteak beste, jokalari gazteen artean, Mingen Perez egongo da, Kanarietan ibilitakoa, behin Bilbasketen fundazioan, eta badago mikstura bat, ez? Adin, estilo eta jokalarien artean. Bai, egia da aurten agian ditugula iaz baino jokalari ez dakite sarragoak edo esperientzia duen jokalariak, badukagu Asier de la Iglesia, Ireurgin ere lep platan ibilitako jokalaria da, Eba Maian ere oso minutu eta oso zenbaki honak egin dituen jokalaria, gero ere badaukagu Dani García Laia, iaz ere Pielagozen aritutako jokalaria, Eba Maian, Le Plata Maian ere aritu izan dena, eta bueno, ziur asko kriston partidua ikusiko dugu. Bai, aipatu dituzu ez estilo ezberdinetako jokalariak, adibidez ez, kasu honetan, jokalari bakarra etorriko da Logroñotik, bueno, etorri da, Dani García Laia, jokalari intimidatzailea, eremuan, eta bestelakoak ere ikusi ditugu. Bai, eta aipatzen ari ginen, Logroñotik jokalari bakarra etorri dela, izan ere, azken orduan aldaketa bat egon baita, Kike Suarez etorri behar zen, iaz hemen egondakoa, hiruko txapelketan parte hartu zuena, eta haren ordez Arno Azkuaga sartu da, Loiolako jokalaria, eta ikusteke dago, ez? Zer nolako ikuskizuna ematen digun gaurko partidak, baina sentzazioak ona dira. Bai, oso sentzazionak eta komentatu duzun bezala. Kike Suarez azkenean ez dago, Arno Azkuaga dago, oso jokalari desberdinak dira, Arno Azkuaga pibota da, oso jokalari luzea, zona barruan min handia egin dezakeen jokalaria da, oso erreboteatzaile ona, aurten ere jardunaldi batzuetan oso zenbaki onak egin dituen jokalaria. Eta bueno, gero, Kike Suarez, oso jokalari veteranoa, kriston talentuarekin, kriston kalidadearekin, hiruko marratik jaurtitzaile zitala, eta bueno, badinotzut, hogei jokalari ditugu, lau entrenatzaile ditugu, eta kriston espektakuloa ikusteko prest Landako Polikiroldegira hurbildu diren jendea. Bai, 19 minutu falta dira partida abiarazteko. Eta gogoratu dugu moduan, lehendabizi gizonezkoen partida, ondoren hiruko jaurtiketen txapelketa mixtoa, eta jaiari bukaera emateko emakumezkoen partida. Gainera jokalari guztiek, bai kafesbakek, bai escape room bat izango dute opari, irabazten dutenen kasuan, eta esan bezala, hemen txe jendea gero eta gehiago gerturatzen ari da, iazkoan ere antzeko zerbait sortatu zen, zean pixkat hotz, gabonetan gaude, larun bat da, bazkariak pixkat luzatu egiten dira, baina gero Arrastiko zei terdietatik aurrera, kirolgunea beteta egon zen. Bai, oso egun zailak dira, gabonetan gauz, familia asko kanpora joten dira, ganera ez dauen ez partidu ofizialik, jokalari asko bere familiarekin edo lagunekin kanpora joateko baliatzen dituzte egun hauek, baina badinotzut, orain ambientea pizkanaka berotzen hasi da, eta ziur nau arratzaldeak aurrera egiten duen
bitartean ikusiko dugula landako polikiroldegia beteta eta oso giro onarekin. Bai, jokalariak aldagelara doaz, bertan azken aginduak jaso eta kantxan sartu aurretik, baina aipatzen genuenaren hildotik minutuak aurrera joan ahala pabiloia betetzen joango da, baina bueno, jende gaztea ikusten ari gara eta nolabait azken urteetako tendentziari ere eramaten gaitu, ez? Saskibaloiaren kultura zelan errotzen ari dan gurean, zenolako dinamika eta familia osatzen ari dan, bai pabiloietan, bai nolabait ere zareko mugimenduari dagokionez, jokaldiak, bideoak, mixtapeak eta bestelakoak, eta kultura hori nola joan gaztetzen, errotzen, feminizatzen ere, hemen ikusten ari gara neskapilo bat. Bai. Markatu. Bai, eta horrek ez erakusten dugu ez gure saskibaloiaren osasuna ere, bai. Bai, momentu hoetan esan dezakegu gure saskibaloiak osasun izugarria daukala eta horrelako ekintzak eta ekimenak egitea oso ondo dagoela. Lehenengo mailari horrelako aukera bat ematea oso liga potentea dela eta horrelako gauzak egitea oso ondo egoten da eta gero ganera ekartzen dozu jokalari pilo bat, entrenatzaile pilo bat, armaietan jende pilo bat egoten da, ume pilo bat egoten dira, eta egia da, kriston plazerra izaten dela horrelako ekintzak eta ikustea eta disfrutatzea. Hortxe aurkezpenan murgildu gara, arbitroen aurkezpenarekin batera, badoaz jokalariak aurkeztera. Bingen Perez izango da lehendabiziko lau zenbakiarekin Mendebaldeko konferentziako joko antolatzailea. 19 urteko jokalaria. Arno Dazkona postarekin, esan bezala azken orduan hautatutako jokalaria. 6arekin Eder Txabarri 22 urteko jokalaria, 1,80 m. Leioan dabilena, aurretiaz Santurtzin ibilitako besteak beste. 7arekin Iker Moja Loiola Indautxuko jokalaria. Eta zelako lau jokalari, lehenengo lau jokalariak oso jokalari onak, selekzioetan ibilitakoak, eta bueno, ziur asko espektakuloa asko emango dutela. 8 zenbakiarekin Markel Fernandez Urgatzi taldeko jokalaria, Olabide Ikastolako taldekoa. 11arekin Dani García Laia. Hortxe Iker Fernandez 12arekin. Hortxe Jon Ugarteburu Loiola Indautxuko jokalaria. 14arekin Mario Madinabeitia gazteiztarra. Urgatzi taldekoa, bere garaian ere ibilitakoa, Fundación Baskonian. Eta 15arekin Getxoko jokalaria Aritz Gaztamintza. 3atzaileak ere, zari bat ere bada zuentzat ez. Hombre, noski baietz. Azkenean, entrenatzaile moduan gabonak arte egin duzun lana edo horrelako ekintzekin zure lana ere eskertzen dute eta hori entrenatzaile moduan eskertzekoa da. Oraingoan ekialdeko konferentziari dagokionean lau zenbakiarekin aurkezten ari diren lehendabiziko jokalaria Pablo Urra Lizartarra da. 5arekin Xabi Etxenike Atletico San Sebastianeko jokalaria, jokalari veteranoagoa, iaz esan bezala hiruko txapelketako irabazlea hemen bertan. Eta jaurtitzaile zitala. 1 m utzi ezkero, hor konpon marianton, badakizu baloi hori zaretara doala. 6arekin Peru Arrondo. Eta 7arekin Asier de la Iglesia jokalari zinez berezia. Borrokalaria eta eredu ematen ari dena. Eta 8arekin iazko MVP-a, Beñata Zaldegi. Bueno, bere Twitterreko profilan jartzen du polibalentea dela. Ez dakit bizitzan zer gehiago egin dezakeen jokalaria, bertsolaria. Bertsolaria, saskibaloi jokalaria. Bai, 9 zenbakiarekin, samarrarekin barkatu Beñat Garmendia. 11arekin Jokin Gurrutxaga, Azpeitiarra Iraurgiko jokalaria.
Hortxe Gorka Etxezarretaren aurkezpena. Teknum askatuakeko jokalaria. Javier Cejudoren txanda orain, Atletico San Sebastianeko jokalaria baita ere. Bat iruro eta emeretziko luzerarekin joko antolatzailea. Eta amabostarekin Ordizia taldeko Kepa Iztu eta lau jokalari etorri dira Ordizitik. Hortxe entrenatzaileak. Hemen badirudi urtetik urtera berriztasunak izango ditugula, eh? Ia ze aurkezpena izan zen oso aurkezpen tipikoa, egunerokotasunean ikusten dugu zen aurkezpenak, eta badirudi urtetik aurrera gauza berriak ikusiko ditugula. Ereserkia eta orain bi taldeek elkara gurtuko dute partida hasteko 2 minutu baino gutxiago. Hau asteradoa, espektakuloa asteradoa. Eta bueno, ia ez dagoen lesiorik, dana ondo dijoan. Saskirak eta ugari ikusten ditugun, mateak ikusten ditugun. Partida berdindua, bai. Hori da, hori da. Baina batez be hori. Dana ondo joan dadila, berzen joan dadila. Aldetik eta... Hori da. Hori da, ez dira egun honak, talde korokorrean ez dute askorik be entrenatzen, jendea oporretan da, orduan. Bai. Ba bueno, batez be hori, ez egotea lezin horik eta dana ondo joatea. Bai, hortxe, hiru minutu partida azteko eta esan duzun bezala, Julen, egunotan gutxiago entrenatzen da, kantxatik arago ere badaude bestelako... Bestelago kontuak, familia kontuak, bazkariak, afariak, enpresetako lanean adien jokalarien kasuan, enpresetako bazkariak, afariak, poteoak eta bestelakoak, eta gaurkoak ere balio du, ez? Giharrak berriro tonifikatzeko, pixkat martxan jartzeko, urte berriarekin batera denboraldian jarraitzeko. Hori da, ze urtarrietik aurrera barriro datorkigu liga, barriro datorkigu lehiaketa, eta bueno, eta hortik aurrera ia ez da gelditzen, orduan, ba bueno, orain apurtzo bat giharrak berriro martzan jartzeko, eta hortik aurrera urtarrietik aurrera jotake aurrerantza. Bai, zelena aipatzen zenuen, ez? Lehen maila badela kategoria handiko txapelketa, ikusten jokalari honak, talde... landuak ikuste ditugula, eta azken baten lehen saskibaloi kulturari erreparatzen genion. Eta hor dago, gure saskibaloiaren giharra, bai, ikuste ditugulako emakumezkoen kasuan hiru talde ditu goi mailan, Gernika gainera Europan lehiatzen, gizonezkoen kasuan, Baskoniaren fenomenoa Euroligan, Bilbao Basket ACB Ligan, Gipuzkoa Basket, hortik berako ikusi ditugu Zornotza, Iraurgi, baina muskuloa nolabait oinarria eta lehen ezinbesteko kapa hori lehen mailan dago. Bai, argi dago. Betitz egiten dugu Euskal Saskibaloiak kriston Osasuna daukala, baina kontuan izan beharreko mailak edo kategoriak badira lehenengo maila, bigarren maila,
segia da ASEB-en badaukagula Baskonia, badaukagula Bilbao Basket, gero Urrezko Lepen mailan badaukagula bai GBC, gero badaukagu Iraurgi, badaukagu Zornotza, Eba mailan bai ditugula pare bat euskaldun Bizkaiko talde eta euskaldun talde piloa ditugu, 8 oker espanau. Bai. Eta baina bueno, argi dau oinarria badala lehenengo maila, bigarren maila eta hortik berakoak, eta horrek be ondo zaindu behar dugu. Bai, ze azken batean erreferenteak bertatik elikatuko dira eta gora iristen direnak ere bertatik pasa edo bertara itzuliko dira, lehen, bueno, gero ikusiko dugun moduan, badiez Maite Mugirarekin, Gernikako jokalariarekin. Partida astear dago, ekialdeko konferentzia, mendebaldeko konferentziaren kontra, mendebaldeko konferentzia berdez ikusiko dugu eta ekialdekoa gorriz. Mendebaldeko konferentzian, Bizkaia eta Arabako jokalariak, ekialdeko, bueno, eta Errioxakoa, Dani García, eta ekialdekoari dagokionez, Gipuzkoa eta Nafarroako jokalariak. Arbitroak kantxan ditugu, eta berehala ezagutuko ditugu bostekoak. Bueno, badirudi, amaiak betetzen dijoaztela, badirudi ambiente apurtxo bat azten dijoala, eta bueno, espektakuloa azteko prest. Hor ditugu ere hiru arbitroak, prest, eta hau aztera doa. Bere ala ezagutuko ditugu hasierako bostekoak. Mendebaldeko konferentziari dagokionez, ikusi dugu Markel Fernandez kantxan, Mario Madina Beitia, Arno Askoa, Arno, hori da, Iker Moja, eta García Laia, eta hori da. Hortaz, eta minutu bateko isinorena izango da Eustakio Fernandezen omenez. Eustakio Fernandezen omenez dijo akie gure dolumina eta agurra bere senitartekoei. Esan bezala bostekoak kantxan ditugu eta mendebaldeko konferentziari dagokionez Markel Fernandez, Mario Madina Beitia, Iker Moja, Arno Azkuaga eta Dani García Laia. Ekialdeko konferentziari dagokionez Pablo Urra, Xabi Etxenike, Peru Joseba Arrondo, Beñata Zaldegi eta Asier de la Iglesia ditugu kantxan. Saltoan Azaldegi eta Azkuaga. Aurreneko baloia mendebaldeko konferentziarentzat, baina ondo lapurtu du Arrondok eta baloiarekin Pablo Urra, Lizarrako jokalaria. Baloia Etxenikerentzat. Hortxe honek Azaldegirekin jokatu. Arrondo, gure pillei partikularra, hortxe doa Peru Joseba Arrondo, lehen da bizikoa. Lehenengo zazkiraketa, badirudi mendebaldeko taldeak talde altua atera duela, Laia eta Azkuagarekin, hor daukagu lehenengoa, Laia. Horren erakusle, ez? Bai. Zentimetro gehiago ditu, ikusten da, mugikortasun gehiago, hortxe Urra,
Urrak kasik baloia galdu du, Etxenikerentzat hortzik arriskutsua da, bueno, eta barrura. Lehenengoa. Lehen komentatu dugun bezala, Xabier Etxenikeri beso bat baino gehiago utzi eskero, badakizu, edo badakigu, kriston errestasuna daukala horrelako jaurtiketak egiteko eta sartzeko ere bai. Madina Beitia eta Urra buruz buru baloia Mojaretzat, honek laukotik, eta bai. Bueno, badiru diagoten ere, mutilen partiduan ere ikusiko duzela lauko jaurtiketak. Hori da, eta intensiade, ze baloia berreskuratu egin du Mendebaldeko konferentziak. Hortxe, Azkoaga, baloia Mojarentzat, Madina Beitia barrurantza, jaurti, eta bai, momentuz, danak barrura. Bai. Eraso guztietan edo ia guztietan, zerbait positiboa edo puntuak elortu dira. Eta, bueno, badirudi partiduak erritmo asko daukala ziratik. Eta, bueno, hori ere espektakulorako egona izango da. Hortxe de la Iglesia posteatzen baloia erdirantza, horre gurutzatu dugu eremua Arrondo, eta azkenean falta adierazi dute epaiek. Hor dago beste... falta. Beste mitikoetako bat, epaia Roberto Asensio, urte pilo bat lehenengo maila nazionaletan arbitratzen. Eta bueno, beste... Hortxe, transizioa oso ona. Ez azkenean ez dozmatu Markel Fernandezek, baina pase eta jokaldi oso ona kontra esoan. Hortxe, Etxenike, honen eskuako ingoan ez dozmatu Markel Fernandez. Txandakatzen ari ira, baloia igotzerak orduan, urgatziko bi jokalariak. Ondo hor lapurtzen Etxenike baloia Zaldegirentzat, badoa bainat Zaldegi, ez du asmatu, errebotea Zaldegirentzat. Hortxe Urra bainerri Zaldegirentzat, posteoan. Hora bantaiara dauka Zaldegik, horre beko zutu. Etxenikek, lau! Gainera dirazi du eskuarekin, lau. Oso erritmo altuarekin hasi da partidua. Gainera, badirudi jokaldiak edo ez dakit prestatuta edo badago orain kasu honetan Markel Fernandez jokaldia gidatzen edo eta jokalariek kasu egiten. Moja, ondo, zaskirak eta polita Iker Mojarentzat, Loiola indautxuko jokalariarentzat. Oso jokalari potentea Iker Moja, jaurtitzaile ona, errebotera ere oso ondo doan jokalaria. Eta niri pertsonalki asko gustatzen zaidan jokalaria. Hortxe, txapela jarri dio Asier de la Iglesiak Mario Madina Beitiari. Etxenike. De la Iglesia blokeora, hortxe jarraik hortasunean Etxenike. Honek baloia berri ere de la Iglesiari. De la Iglesia eta Dani García Laia, ondo de la Iglesia, ondo. Gauza hon asko egiten dituen jokalaria, Bai. Urte askotan oso maia honean ibiliden jokalaria. Eba maian Oker Espanau ganera urteren baten izan da anotatzailerik onena. Eta oso jokalari erregularra da, kanpotik oso jaurtitzaile ona, oso fina. Gero beko zutoinean ere oso ondo ibiltzen den jokalaria da, errebotera oso ondo joaten den jokalaria. Eta garrantzitsuena oso jokalari azkarra. Bai, inteligentea. Oso inteligentea. Jokoa irakurtzen duena. Ondorengoan Iker Moja, Urrak Arrondori emandako pase hori indargabetuz. Azaldegik de la Iglesiari honek iruko marratik. Errebotean hortxe Madina Beitia. Madina Beitiak Mojari eman dio. Hortxe tentazioa izan du, laukoa jaurtitzeko. Baina azkenean baloiak ialdeko konferentziaren zat izango da. Amaik eta behatzi markagailuan. Eta horrengoan jokoan berri ere ekialdeko konferentzia. Urra. Honek hortxe Arrondorekin jokatu, eta barrura. Amaika. Eta aldaketak. Amairu eta behatzi. Aldaketak datoz. Bai, aldaketak datoz, eta bosteko aldatuko dute Mendebaldeko konferentzian, eta bi aldaketa ekialdekoan ala dirudi. Dani García Laia, oraingoan ez du asmatu, eta de la Iglesia entzote errebotea, baina Madina Beitiaren falta. Gure aurrean izan dako falta argia. Oso jokalari intentzoa Madina Beitia ere oso azkarra zelaian. Pase oso onak ematen dituen jokalaria da, eta gero erasoan ere oso jokalari interesgarria dena. Bai, aldaketak ditugu, eta hortxe ikuste ditugu kantxan, besteak beste. Bingen Pérez, Eder Txabarri, Mikel Fernandez hori da. Gastaminzan. Eta zein falta zaigu,
Eta mairuarekin Loiolako Uarteburu, ezta? Jon Uarteburu, hori da. Hori da. Hortxe, Uarteburu baloiarekin. Ondo mosketa hori. Eta onda, jaurtik eta ona. Hortxe, Etxenike Garmendiari eman dio, baina Garmendiare kantxan sartu da. Ona, ona. Bai. Eta hortxe, Txabarri. Honek Iker Fernandezi eta Bingen, Bingen Perez baloiarekin, Bingen Perezek Jon Ugartebururi, Loiola indautxuko jokalariak barrura egin du, baina intimidazioa pairatu du ondoren, eta orain Beñat Garmendia kontrara zoan. Dela Iglesiari eman dio. Hortxe, ekialdeko taldea barrurantza. Azkenean berriro ere ondo arrondoren zat eta falta adierazi du epaileak. Aurten agian iazko jokalariekin konparatuta lehenengo minutuetan ikusten dira askeago daudela jokalariak. Ez dakit, urduritasun puntu hori iaz ez dakit lehenengo edizinoa zelako edo zergaitik. Igertzen zan gehiago, kanastak sartzea gehiago kostatzen zan. Erritmoa be altua zan, baina oraingo honetan igertzen dira jokalariak apurtxo bat askeago, zelaian. Bai. Hortxe. Beste bat? Bai, bai, barrura. Kasu honetan Iztuetaren hirukoa. Transizio azkarra. Hori da, Gaztamintza dela Iglesiaren aurrean azkenean ez du sartu eta errebotean Beñat Garmendia. Hortxe, amabiarekin, barrura, Zejudoren irukoa. Kontrarazo azkarra Mingen, ez du azmatu, errebotea gurrutxagarentzat, dela Iglesia. Honek Iztuetarekin jokatu, Garmendiak... Ezagustea hor... Bai, baina errebotea dela Iglesiarentzat, ondo, laukoarekin ez da usartu. Dela Iglesia eta Gaztamintza buruz-buru. Hortxe, gurrutxagak ez du jaurti, Garmendiak gurrutxagari. Ez du asmatu. Eta barriro ere pase luzeak bilatzen, erritmoa handia izatea bilatzen. Eta hori be, espektakulako ere oso nulagarria da. Bai, hortxe, kanpotik Txabarriren irukoa. Eder Txabarri ere Leioako jokalaria oso jaurtitzaile fina, urte askotan ere Bizkaiko selekzioetan egondako jokalaria da, aurten ganera lehenengo mailan. Berriro Txabarri bera. Eta bueno, ondo. Joan etorri egin zuen Santurtzi eta Leio artean. Hori da. Eta horren barriro badirudi dagoela, barriro bere klubera bueltatu dela, eta bueno, eta ondo dagoela, partidu oso onak egiten ganera. Eta gustora ikusten zaio. Hortxe, ja, Mikelen irukoa, ez. Oin prezizio apur bat falta da, horre. Bai, uste dut daudela eta normala da, jokalariak jaurtiketa hori bilatzen, ez da ere, lauko jaurtiketa bilatzen, gainera sartu dituzte bi okerespan hau, eta bueno, eta nahi dute hortik sartu. Horrek ganera eragiten du defentzak ere apur bat zabaltzea, eta espazio gehiago egotea zona barruan. Hortxe jaurtik eta irukoa, ez du asmatu kasuntan. Hortxe oraingoan gurrutxaga kere ez du asmatu. Baloia egalera eta Iztuetak bai. Iztuetaren irukoa, hogeita bi eta emazazpieki aldeko taldearen zat. Hortxe txapela jarri dio Iztuetak. Ez dakitagoeneko zenbat iruko sartu dituzte, baina... Baina, bueno. Finazi dira, jaurtitzaileak fin. Hogeita bi eta amazazpi ekialdeko taldearen zat, talde gorriaren zat alegia. Hortxe, Zejudo honek jaurti eta ez du asmatu. Baina esan bezala hogeita bi eta amazazpi ekialdeko taldearen zat. Protagonista guztiak ikusi ditu kantxan. Sortzi minututan, hogeita emeretzi puntu, bitaldeen artean, eta joko dinamikoa azkarra, hasieran prezizio gehiagorekin, gero gehiago kostatu da puntuak erortzea bai alde batean bai bestean, baina
baina azkar eta divertigarria hasi da. Hori da, eta batezre ideia dela hori. Alegintzea bote egitzi ematen, pase asko, alegintzea pase luzeak ematen, alegintzea iruko marratik botatzen, eta oso joko dinamikoa momentura arte, ezta? Eta hori ere jokoa holakoa izatea be saletuek eskertzen dute. Bai, gozamena da, eta ikusiko dugu bigarrengo laurden honetan zer nolako jokoa ikusten dugun. Ikusi ditugu dagoeneko jokalari guztiak kantxan, eta orain bagoan, ba, imaginatzen dugu ba, mikstura bat ikusiko dugula hasierako bostekotik, ondorengo aldaketekin, eta hortxe errotazioan arituko dira entrenatzaileak. Ia, bigarrengo laurdenean ze jokalari zelairatzen diren. Hemen badirudi berdinak datozen, bai. Ezta, mendebaldeko konferentzian berdinak. Txabarri. Mikel Fernandez, bai. Ariz Gaztamintza, eta Jon Ugarteburu, ezta? Bai. Hori da. Ugarteburu eta Gaztamintza, hori da. Eta Zejudo, Garmendia, Izueta, Gurrutxaga, eta Etxezarreta daude, ez? Ekialdeko bai. Konferentzian. Hortxe. Etxezarreta bera, eman dio Zejudori, baina Bingen Perez lan hona egin du, azkenean ekialdeko konferentzaren zata baloia. Bingen Perez ere talento asko duen jokalaria izan da, ia zeukizuen horrela urte apur bat zaila zornotzan, bai. Baina bueno... Kursoaren erdian, etorri izan, Kanarietatik, eta kontuz horre, bai, Aritz zutitu da, hortxe jaurtik eta azkenean... Ez du asmatu Ugarteburuk. Baina urten badirudi Bingenek bere lekua barriro aurkitu duela, eta gainera pozik ikusten zaio. Eta jokalari, horrelako jokalariak pozik ikustea, gure saskibaloiaren zat be, ona da, ze orain dela urte askotik ondo ibilitako jokalariak izan dira, maila guztietan, kadetetan, juniorretan, gero... talento asko duen jokalaria, oso elektrikoa, hori da, txisparekin, eta ikusteko ere oso jokalari interesgarriak. Etxezarretak baloi eman dio Garmendiari, Garmendiak jaurti iruko marratik, bai! Hogei, tabost eta amazazpi, ekialdeko taldearen zat, oso jaurtik eta hona egin du jokalari gipuzkoarrak, eta beste iru puntu, ekialdeko konferentziaren zat, talde gorriaren zat. Bingenek Ugartebururi, Eder Txabarri. Honek erantzun nahian, ez du asmatu, Gaztamintza borrokan, baina azkenean errebotea. Hortxe Etxezarreta, buruz buru, ez. Bueno. Bai, erasoan. Adierazi diote, erasoan egindako falta Gorka Etxezarretari. Ondorioz, mendebaldeko taldeak izango du baloiaren jabetza. Mikel Fernandezek Bingen Perezi. Eta barriro ere jokaldia giratzen Bingen, joko antolatzailea. Hortxe, Mikelek barrurantza egin du, baloia kanporatera Txabarriren zat. Honeke Mikel Iberriz, eta oraingoan bai. Hortxe Zejudo. Honek Etxezarretari, Gurrutxaga eta Gaztamintza buruz buru. Hortxe gantxoa eta barrura. Hogei, tazazpi eta hogei. Mikel Fernandez, Ugarteburu. Loiolo indautxuko jokalariak Bingen Perezi. Azkenean Txabarrik berreskuratu. Ondo Bizkaitarra, barrura. Ondo Eder, ondo... Bai. Ondo jolazten, intenso. Oso intenso. Hortxe, akatxe egin dute, ez dira ondo ulertu, Kepa Iztueta eta Beñat Garmendia eta baloia mendebaldeko konferentziaren zat, aldeak burrizteko beste aukera bat. Ugarteburu. Honek ederri eman. Txabarrik Ugartebururi berriz, zalantza izan du, azkenean Gaztamintzari eman nahi, baina baloia Etxezarretaren zat. Leku guztietan azaltzen ari dara Etxezarreta, Iztueta. Txejuk lauko jaurtik eta barrura. Hogeita maika eta hogeita bi. Bai, jokalariek bilatze dute, eh? Bai, pasada bat. Iaz agian neskek mutikek baino gehiago bilatu zuten, eta ganera sartu zituzten lauko jaurtiketak.
Eta mutilek oker ez banau ez dakite bat edo bi egin zituzten partidu guztian. Egia da, irabazte partidua berdintzeko aukera izan genuela Mendebaldekok lauko jaurtiketa batekin, ez genuela sartu, baina partiduan zehar ez genituen jaurtiketa askorik ikusi. Nesken partiduan, bai, ikusi genituen. Bai, aurtengoa ni asko marka esan genezake dagoeneko gainditu egin dela. Baspare orain zezpudok ere, Atletico San Sebastianeko jokalariak errepikatu egin du, eta badator Urra, badator Azaldegi, bi aldaketa egin ditu, talde gorriak, Iztueta, Azaldegi blokeora azaldu da, Iztueta buruz-buru, Txabarrirekin, azkenean falta. Iaz guri, Azaldegik kriston burua usteak emaz ezkigun, bai hemen Eolestarrean, eta bai eta ligako partiduetan ere, Tolosan kontrako partiduak beti ziren, Beñat Azaldegiren kontrako partiduak beti ziren oso partidu trabauek. Bai, uste dut iaz, 19 puntutako balorazioekin burut zuela denboraldia, eta horrek bere doaien berri ematen digu. Urrak Txejuri eman nahi zion baloia, azkenean pilota talde gorriaren zat izango da, eta bosteko aldaketa. Barriru ere. Bai, birritan suertatu da, eta nolabait, ba ikusten ari gara, talde gorrian bizpairu jokalari zartu irten, eta aldiz berdean, Mendebaldekoan, ba bosteko oso aldatu egiten dela hortaz. Hortxe Urraren jaurtiketa, Nafarrak ez du asmatu, errebotea Etxezarretaren zat, honek Iztuetari eman dio, Urrak berri ziruko marratik, orain goan ez da ere, errebotean azkenean Dani García Laia. Madinabitia, honek Iker Mojari eman, Dani Garziaren jaurtiketa kanpotik ez du asmatu, Etxezarretaren zat errebotea, ipatu dugu, Etxezarreta neko aktibo dagoela. Bai, leku guztietan, aurrean, atzean, leku guztietan oso aktibo, intentzitate handiko jokalaria da, eta horrela ikusten gabiz. Azaldegik beharrura. Bai, badin jotzut, Iazko Tolosan kontrako partiduak beti ziren begi guztiak Lander Lasan ganean. Bai, Lander Lasa azebeko jokalari horia. Hori da, hori da. Hortxe laukotik Iker Mojak ez du asmatu, errebotean Azaldegi. Bai, uste dut gero eta gehiago aipatu, gero eta gehiago azalduko dela. Bai. Berriro ere, Beñat Azaldegi barrurantza, eta bi puntu gehiago. Hortxe, baloiarekin Moja, Fernandez, honek Madinabitiari eman, Gasteiztarrak jaurti, ez du asmatu eta errebotean Azaldegi. Azaldegiren minutuak. Hortxe, Txeju, Azaldegiren zat berriz. Buruz-buru Azkoagarekin. Baloia Etxezarretaren zat, errebotean, ondo azaldua Iztueta. Iztueta Kurrari. Azaldegi. Honek Etxezarretaren di, buruz-buru, Azaldegiri pasea eman, García Laiarekin buruz-buru. Ondo, García Laia, ipatu dugu azideran, taponatzaile hona dela. Bere bideoa dago, YouTube-en ikusi nahi duenaren zat. Bere skills partikular horiekin. Eta ikusten zaio, bereziki trebea, tapoiak jartzerako orduan. Kontrarasorako horritzerako orduan, lehen ikusi dugu birritan gainera asistentzia eman duela. Eta, bueno, hogeita amabos eta hogeita lau, ekialdeko taldea nagusi momentuz. Sendoago ikusten ari gara, egia da ez, aldaketa gutxiago egin ditu, jokalari enarteko txandakatzea, bakoitza dizen ditu bere uneak, ez? Hortxe, Azkoaga eta barrura, bi puntu Azkoagaren zat. Bai, agian, lehen komentau daguna, hori egin dezake mine Mendebaldeak orain, barriro ere Azkoaga eta García Laiarekin. Hori da. Datek intimidatu, besteak errekuperatu. Hori da, eta gero erasoan be, alegin du horreka hori bilatzen, kanpoan barruan, eta alegin du horre ere mine egiten. Bai. Etxenike berriro ere kantxan dugu, Azaldegi. Etxezarretak irukoa. Errebotea García Laiaren zat. Eta orain korrika. Bai. Madinabitia eta Urra. Blokeoan García Laia, hortxe luza... Ez du asmatu. Hor bi jokalari ikusi dugu García Laia eta Azkoaga zonako espazio berdinean. Eta agian hor pasea materako orduan zalantza izan du joko antolatzaileak. Bai, Dela Iglesia kantxan berriro ere, Etxezarreta Ulkira.
Urra. Urrak azaldegiri eman, azaldegik azkenean ez du baloia mantentzerik izan, eta hortaz jabetza talde berdearen txat izango da. Markel Fernandez. Hogeita ama, bost eta hogeita zei talde gorriaren txat. Moja. Hortxe barruan García Laiaren txat. Ez dauka espazio handiegirik, hortaz baloia kanpoar alderen txat. Hortxe ez du asmatu errebotea dela Iglesiaren txat. Honek azaldegiri eman. Etxenike. Etxenike azaldegiri eman. Honek ez du asmatu, errebotean Moja ondo. Markel Fernandez. Kanporantza. Ez asmatu, ez du ausartu Moja barkatu. García Laia, hortxe intimidazio lan ona dela Iglesiak egin duena. Azkenengo 8 segundoak. Bai. Markel Fernandez. Bota beharko du, bota beharko du. Hortxe jaurtiketa, ez du asmatu, eta Pablo Urra kontrarazoan, buruz buru Mojarekin. Hortxe jokaldi hona zan, baina azkenean ezin asmatu. Moja, honek ez du Arno Azkuagak. Markel Fernandez egalean zegoela, iruko marran zegoela uste izan du, baina ez da horrela izan. Badirudi gorriak erasoan, ez dakite hitza badan hobeto, baina ordenatuago edo erosoago daudela, ezta? Bai. Berdeak alegintzen dira korrika egiten, askotan horrek eragiten dizu... Ondo, defentsan horbi eta bateko eginez. Baina bai, eta gainera jokalari ezberdinek izan dute protagonismo momentu bat. Distantzia hori, momentotan behatzi puntutako distantzia da, baina distantzia hori mantendu edo handitzeko jokalari bakoitzak izan du hor bere protagonismo gunea. Hori da. Hortxe Arnoren falta, Arno Azkoagaren falta. Esan dugu, azken unean etorri dela eta Kike Suarez entzat prestatutako kamizeta jantzi du. Lehen izena estalita zeraman, baina jokoaren intensidadaren ondorioz. Hortxe bosen bakerekin Arno Azkoaga. Azkenengo bosen segundua. Bai, Etxenikek buruz. Ondo, ondo, Etxenikeren zazkiratzea, eta orotara, hogeita mazazpi eta hogeita zei. Bueno, minutu honak ikusi ditugu, Jure. Bai, oso honak, partidu oso intentzitate askorekin hasi da, ganera iruko marratik jaurtik eta asko sartzen, baloi asko lapurtzen eta korrika egiten, badiru di hor egon direla bidu eru minutu intentzitate egitzea gorekin, baina bueno, oso partio polita ikusten gabiz, armaiak badirudi peteko direla edo betetzen dijo aztera, eta ondo, momentu oso ondo. Bai, dagoeneko heldu dira, emakumezkoen taldeko jokalariak ikusi ditugu hemendik batzuk, eta laster aldagerako bidea hartu beharko dute baita ere, eta oraingoan pixkat punteria fintzera atsedenaldi hontan. Baina bereziki, esango nuke, partida dinamikoa ikusi dugula. Jokalariek gogoak dituztela erakutsi dute. Eta zute lehen aipatutakoa, behar bada ekialdeko taldeak, talde gorriak, baideia argiagoak izaditu eta momentu batzutan ere azierto puntu altuagoa bai. Bai, blokeo zuzen asko bilatzen eta blokeo zuzenetan badituzte jokalariak min izugarria egiten duten jokalariak. Eta hori jolasten, badirudi abantaia asko bilatzen ari direla. Eta horretan dabiz, eta ia horren bigarren zati honetan zer ikusten dugun. Bai, eta kanpotik ere asmatu dute, ez? Zejudok, Etxenikek, Iztuetak birritan. Eta horrek azkenean 11 puntutako alde hori elikatu egin du, ez? Saiatu da hasieran talde berdea be, kanpotik jaurtitzen. Iker Mojak ere egin ditu jaurtik eta pare bat lauko eremu berezi horretatik. Baina azkenean gehiago asmatu du talde gorriak eta momentuz, bigarren zati ontarako, 11 puntutako aldea. Bai, nik uste dut hor dagoela gakoa, ez da? Dabizela apurtza bat gehiago asmatzen eta gero erasoan apur bat argiago jolasten, ez da? Eta gero abantaiak
badirudi oso erraz bilatzen dituztela eta horretan min asko egiten. Orain bigarren zatian ikustot berdek nahi izango dutela purtsu bat erritmoa areagotu, nahi izango dutela puntu horiek apurtxo bat zaskiratu abantaiago gehiagorekin, eta uste dut bigarren zati polita ikusuko dugula. Bai, ez, hasieran ere aipatu dugu, nolabait gidoiaren parte ez dala, ez, talde berdeak, mendebaldeko taldeak dituen jokalariak aintzat hartuta, García Laia, Arno Bera, Gaztamintza, barrutik gehiago jokatzea, bilatzea transizio azkarrak edo kontrarasoak, eta aldiz, talde gorriak, ekialdeko taldeak, bestelako jokalari batzu ditu, kanpotik gehiago jokatzen, edo kanpo, barru, dela iglesiak enduta, barrua eta kanpo aldea, ez, nahazte duten jokalari horiek, azaldegi edo iztu eta besteak beste, eta gero txikiagoekin, eta gehiago asmatu duen ez, gidoia gehiago bete du, ez, kanpotik gehiago asmatu duen einean. Bai, egia da ere, mendebaldeko taldeak ere baditu dela kanpotik oso jokalari, talento asko duen jokalariak, baina oso dinamikoak, Bingen bera, Madina Beitia bera, Iker Moja bera, baina egia da barrutik badituela Aritz Gaztamintza, badaukala Arno, badaukala García Laia, eta uste dut, zentzu apalean uste dut oreka pur bat gehiago bilatu behar dutela. Ondo dago korrika egitea, ondo dago kanpotik neurteketak bilatzea, eta gainera horrelako partiduetan kanpotik asko botatzen da, baina egia da, uste dut oreka purtxo bat bilatu behar dutela. Bai, ikusiko dugu, 5 minutu falta dira biharrengo zatiari ekiteko, eta ipatu moduan, gero eta jende gehiago dator, une oro jendea sartzen ari da, zapatu arratzalde honetan, eta egia esan, plana bikaina da, bi urte jarraian hemen Landakoko kirol gunean, eta iniziatiba honek, gaurkoa ikusita, iazkoa ikusita, jarraikortasunaren bidean dago, eta nolabait bilatzen du, ez, jai bat izatea, elkar ezagutza hori sustatzea, urte osoan zehar lehiakide diren horiek taldekide bihurtzea, eta komunidadea eratzea, ez, eskibaloi komunidade hori eratzea. Bai, eta gero ganera hau amaitzen denean, nire kasuan behintzat, igazko jokalari askorekin kontaktua mantendu dut, gauzak egin duguz, hau amaitzen denean gero aurten ez dakit, baina igaz joan ginean ona Durangoko hotel batera eta eukigen duzan pintxoak, eta bueno, zentzu horretan bebai jendea ezagutzea, lagun berriak eitea, demoraldian zehar zure aurkariak diren jokalariak gehiago ezagutzea, eta ez kirol zentzuan baizik eta apur bate pertsonalki hori be oso aberazgarria da. Ba, ez ezken baten kantxakoak 40 edo 30 minutu dira gaurkoan bezala, baina urte osoan zehar harreman hori mantentzea eta ezagutza hori azkenean oso aberazgarria da, eta gaurkoan gainera ikuskizunarekin lagunduta bigarrengo zatiari ekiteko 3 minuturen faltan, eta egia esan, niri bederen azkar pasatu zaite lehendabiziko zatia, egia da, 8 minututako laurdentxoak direla, baina oso erritmo biziarekin jokatuta, apenas ez da faltarik egon, zaiatu dira, bi taldeak defentsan egon dira lapurreta batzuk, eta bueno, espero daigun bigarrengo zatian hori mantentzea. Bai, seguro baietz, egia da lehenengo zatia oso azkar joan dela, egia da oso faltagitzi egon direla, eta horrek ere espektakuloa egotea edo asko laguntzen du, ezta? Eta pentsa ezagun ere, orain bigarren zatian ere, horrela antzerako joango dela, ia ikusten dugu zen materen bat ikusten dugu, edo ikusten dugu horrelako jokaldi aliupen bat, edo... Showtime apur bat. Bai, zehemen bagabiz beroketa lanetan ikusten jokalariak mateak egiten eta aliupak egiten, egia da ez dela berdina, partio baten egitea. Hortxe, moja. Baina, bueno, baina ia sortirik daukagun eta ikusten dugu zen horrelako jokaldiak. Bai, zu Julen, inork ez duela nahi, bere aurpegian materik egitea nahi, inork ez duela nahi. Claro.
Edo bestela gertatzen baldin bada, ba Morantin gertatu zaiona NBA-n, ez? Posterra bai, baina baloia ez dala sartu. Hori da. Baina hortxe saiatu da ere Arno askoa da matea egiten, baina bai, pixkat bigarrengo zati hontan ja baten bate ikusterik dugun. Eta gogoratu ondoren hirukoen txapelketa izango dugula, lehiaketa mixtoa izango dela, lau emakumezko eta lau gizonezko buruz buru, iragan den urtean Etxenikek irabazi zuela, eta nolabait egunari ginda jartzeko emakumezkoen partida izango dugula, dinamika berbera jarraituz. Ekialdeko konferentzia, mendebaldeko konferentziaren kontra. Bai, iazko hiruko jaurtiketen lehiaketa oso ondo egon zan, finala oso parekoa izan zan, bai. Xabi Arroita eta Xabi Etxenikeren artekoa, bai. Eta ba, jendeak izugarri bultzatu zuen. Ane ere oso ondo egon zan, Ane Larrina. Ane Larrina gabe oso Barakaldoko jokalaria oso oso ondo egon zan. Jaurtitzaile fina be bada Ane Larrina gabe. Bai. Eta urten be bai, rosterra ikusita, hiruko jaurtiketen rosterra ikusita, seguru aski nivel izugarri egongo dala. Ba, bigarren zatia azte arra dago, ikusiko ditugu horrengoan bostekoak zeintzuk diren. Kantxara datoz jokalariak, ekialdeko konferentzian, Garmendia, Zejudo, Etxenike, Urrutxaga eta Dela Iglesia ikuste ditugu. Eta mendebaldekoan Madinabeitia, Markel Fernandez, Jon Ugarteburu, hori da, Kastaminza eta Dani Garzia Laia. Bigarren gozatia abian, A taldearen musika bidelagun. Hortxe Markel Fernandez ez Etxenike buruz buru. Markel Fernandezek baloiari, baina oso ondo Zejudo. Oso ondo. Azkenean ez du asmatu, errebotean berriro Zejudoren zat zapaltzen zegoen. Ez du asmatu eta errebotea Dani Garzia Laiaren zat izan da. Bueno, eta erritmo eta intensitate askorekin hasi da bigarren zatia, eh? Bai. Madinabeitia, Gaztamintza. Hortxe Getxoko jokalaria. Baloia azkenean Beñat Garmendiaren zat. Aurrera doa Gipuzkoarra. Hirukoarekin saiatu da. Nik uste baloia ukitu indiotela. Etxenikeren txanda orain. Erreboteak Gurrutxagak hartu du. Falta azkenean Aritz Gaztamintzak egindako falta. Bai, egia da ere, ekialdeko taldeak bigarren aukera gehiago izan dituela. Erasoko errebotean min egiten ari direla baita. Hortxe, Gaztamintza Gurrutxagarekin egin du burruka azkenean Etxenikek, hirukoarekin ez du asmatu, eta Ugarteburuk eramandu errebotea. Eta egia da ere, talde gorriak badituela jokalariak bigarren aukera horietan, min handia egin dezaketenak, ezta? Hor daukagu Dela Iglesiaren kasua, badaukagu Gurrutxagaren kasua ere bai, errebote ofensibo horietan ere min handia egin dezaketen jokalariak dira eta horretaz ere baliatu dira. Bi puntu lortu ditu Madinabeitia kortxe Dela Iglesia, Dela Iglesia Gaztamintzarekin borrokan, Dela Iglesiak ez, azkenean Dani Garzia Laia. Markel Fernandezek Madinabeitiari eman dio, laukotik eta baloia engantzatu eginda. Eta baloia oker espanau gorria, ezta? Bai. Marratxoa gorria da. Ez da askoetan ikusten, eh? Ez. Bueno, alakoak ole estarronetan gertatzen dira baita ere. Beñat Garmendia. Eta urren gurterako... Garmendia ondo, oso ondo. Urren gurterako bebai ondo ongo zan edo proposamen ona izango litzateke agian... Esan entzuten ari direla. Bai, bueno. Biren arteko jauzia egitea, ezta? Baira, bai. Begira, espektakulurako bintzat, ondo legok egitea, bueno, edo... Ez dakit oso ideia hona bada, baina, bueno, kontutan izateko, ezta? Bai. Hortxe Dani Garzia Laia... Bere lehendabiziko jaurtik eta librean ez du asmatu.
Eta ia bigarrengoarekin. Logroño taldeko jokalaria, bai. Ez da oso ortodoxoa izan, baina sartu du. Sartu du. Bai, bai. Hortxe Garmendia. De la Iglesia. Etxenike honek barrura egin du, begiratu gabe pasea De la Iglesiarentzat. Zejudo. Jokaldi landua, eh? Bai, De la Iglesia, gaztamintzarekin buruz buru, hortxe gozatzen dute pibotek, eh? Eta horrelakoetan ganera Asier De la Iglesia, bai. Step back horietan oso jokalari abila eta trebea da. Hortxe, 12 puntutako aldea, gaztamintza, bai! Murriztu du, 10ra talde berdeak. Behar zuen, eh? Gaztamintzak saskirak eta bat, bai. Saiatu da. Bai. Eta horrelako jokaldiak ere... Bai. Bilatu behar dituzte, ezta? Kapoko jokalariak kanastara sartu, laguntzak bere ganatu, eta hortik aurrera jokalari altuak edo zona ondoan edo kanasta ondoan hor nagusi dira, eta apur bat ba, saskirak eta horietaz baliatuz. De la Iglesia, bere aurrean Dani García Laia, azkenean kontrolatzea lortu du, laukotik Zejudo, errebotean Gurrutxaga. Bigarren aukera gehiago izaten ari da talde gorria, eta hori markagailuan antzematen da, eta orain goan irukoa, Beinat Garmendiaren zat. 5 puntu egin ditu, bigarren gozati honetan Beinat Garmendiak, eta momentuetan 13 puntutako aldea markagailuan. Hortxe, jokaldi ona egin dute Ugarteburu eta Gaztamintzaren artean, baina Getxoko jokalariak ez tosmatu ia Garmendiak baloia mantentzen duen azkenean, Etxenike kondo Garmendiari, eta on fire dago Beinat Garmendia. Bueno, badirudi 16 puntuko aldea dagoela, bai. Eta bueno, badirudi apurka partidoa apurtzen dijoa aztela, ezta? Bai, hortxe Markel Fernández, baloia Dani García Laiaren zat, ez du asmatu, baina pase hona egin du, ez du asmatu Mario Madinabeitiak. Alakoetan asmatu beharko dute, berdek aldea murriztu nahi baldin badute, azkenean ere hemengoan Gurrutxagak. Ez du lortu jalaukotik Markel Fernandezek, ez da ere, errebotea Gurrutxagaren zat. Zalantzasko jokaldia izan dugu, ez da? Bai. Hemen batzuk protestaka eta badakizu. Nolako diren jokaldi hauek. Ez dago bideo errepikapenik, beraz, gure pantailetan ikusten dena. Hori da. Aldaketa gehiago. Mendebaldeko konferentziak 5-eko osoa. Irauli du berriro ere, eta horren bestez, Bingen Pérez, Mikel Fernández, Eder Txabarri, Iker Moja eta Arno Azkoaga ditugu kantxan. Pablo Urra Nafarra zela iratu da baita ere talde gorriari dagokionean. Lehenengoa, barrura. Bai. 17ko aldea dagoeneko. Baina badakizu, partida hauetan, nahiz eta 17ko puntuko aldea lortu. Badakizu, partida hauetan, ganera baditugu 4 puntuko jaurtiketak, eta sartzen baduzu 2 lauko jaurtiketa, eta gero aurkariak ez badu sartzen, badakizu, hurbiltzen zarela, eta hor zaudela. Eta inork ez duela galdu nahi. Hori da. Hortxe Bingen Pérez, bilbotarrak barrurantza egin du, ez du asmatu, eta azkenean baloia gorri kolorekoa izango da. Arrondo. Gipuzkoarrak aurrera egin du, 6-6aren kontra. Eta hor pase ona sartu nahi zuen Zejudok, baina defentsa lanetan aritu dira berdeak. Eta kasu honetan alboko marratik aterako du, bueno, pistako marratik aterako du talde gorriak. Arrondo. Urra, Pablo Urra Nafarrak aurrera egin nahi du. Arrondo hori eman dio, honek iruko marratik. Ez du asmatu eta arrautea Mikel Fernandez entzat. Korrik egitera doaz. Moja. Hortxe, ia Mikelek asmatzen duen, ez. Baloia ekialdeko taldearen entzat. Badirudi berdeak saskiari begira daudela purtxo bat. Bai, txikitu egin da saskia. Badirudi, bueno, ikusiko ditugu hurrengo minutuak, baina ez dira oso finazi. De la Iglesia,
Azkoagarekin buruz-buru baloia hortxe. Zaskirak eta ona lortu du Etxezarretak. Eta hogei puntuko aldea. Bai. Gitzika-gitzika aldeak handitzen. Bai, zalantzari gabe. Orain Iker Moja hiruko marratik. Ez ere Arno Azkoaga borrokan, baina dela Iglesiak eraman du. Txikitu zaie, Zaskia. Bai. Ez dute errez ikusten. Ez, dela Iglesia... Ez, tozmatu, ez dara. Bingen Perez. Baloia Azkoagaren zat, hortxe batzuen aukera. Ez tozmatu, ez dara. Zejudo. Txezarreta. Buruz-buru Mikelekin. Defentsa ona. Ahi, eta berreskuratu egin dute. Bueno, eta badirudi gitzika-gitzika jendea... Bai, bai, une oro jendea ator, bai. Une oro jendea polikiroldegira sartzen. Guratzetik eta jende pilo bat. Bai. Eta bueno, badirudi nesken partiduak ere itxura ona izango duela. Bai, landakoko armaiak betetzear daudelako. Bingen Perezek bi jaurtik eta libre izango ditu. Ia lehendabizikoarekin asmatzen duen. Barrura Bingenek. Txe, Fundación Bilbao Basketeko jokalariak. Iruko txapelketan parte hartuko du Bingenek. Bigarrengoa baita ere. Ia intensitatea purtsu bat igotzen duten eta... Bai, aldeak murriztu egiten dira. Hori da, hori da. Eta korrika egin dezaketen eta, bueno, ikusiko dugu. Urra, falta dirazi diote Txabarriri. Bai, badiru diri azkeneko jokaldietan defentsan pixkat intensitatea igo dutela. Bai, bai, badiru di, azkeneko jokaldietan apurtxo bat intentzuago daudela. Eta orain ere... Arrondo eta Eder. Ondo horre Arno Azkoaga. Bai, ikusten ari garena hori da. Jokaldi lehiatuagoa dira. Talde berdeak aldeak murriztu nahi ditu. Eta horretarako defentsan koska bat igo beharko dute. Bingen Perez. Ondo urraren aurrean, Zaskirak eta ona. Batu dugu, talentu handiko jokalaria, txispaduna. Bai, bai, kanasta sartzeko doainitz betu horrein. Hortxe baloiar lapurtu indio, Kepa Iztuetari. Bingenen jabetza. Ia Mojak asmatzen duen, ez. Mikel Fernandezek baloia berreskuratu bai, baina Arrondori eman. Arrondo keremura, Bingenek ukitu. Bingen, azken minutuetan aurrean eta atzean eskuak sartzen eta erabaki honak hartzen. Bai, minutu, bueno, 59 segundu falta dira hirugarren laurdena bukatzeko. Eta hortxe Pablo Urra. Baloia, baina tazalde giri eman nahian, baina Eder Txabarrik berreskuratu du. Mojak Ederri eman, honek hirukoa egin, ez du asmatu errebotean Arrondo. Urraren pasea azaldegiretzat. Honek Iztuetari. Azaldegi. Arrondo. Arrondok zapaldu indau. Eta ondorioz baloia talde berdearen zat. 16 puntutako errenta talde gorriaren zat. 40-35. Ia azken hau esartzen duten eta distantziak apurtxo bat murrizten dituzten. Bingenek zabaldu, ondo jokatu dute, Mojak, Bingen eman, baloia pixkat behan geratu zaio. Bingenek berriz bere bombatxoa jaurtina izan du, baina errebotea Etxezarretaren zat. Etxezarretak Fernandezekin egin du topo, Urra. 6 segundu, hortxe Urra, jokaldia komplikatu zaio, jaurti beharko du, hortxe Arrondo, ez du asmatu, ondorioz, 16 puntutako aldea. Bueno, 16 puntu, baina gauza zailagoak ikusi ditugu, ezta? Badirudi direla puntu asko, puntu nahikotxo, baina, bueno, ikusi dugu ze bai egoera antzerakoak edo zailagoak,
eta adibidez nire partiduan asteburu pasaden asteburuan atzedenaldira gindoa zen 24 puntuz bera eta azkenengo laurdenean lortu gendun partidu irabaztea. Ezta orduan badauz partidu asko, badauz egoera asko eta 16 puntu ez dira inbeste. Bueno, esan Dallasi berriki zer gertatu zitzaion, 30 puntutako aldea zuen Dallasek berriki eta alare partida galdu NBA-an, baina esango nuke hirugarren laurdenak bi fase izan dituela. Lehendabizikoan talde gorriak ideia argiagoak izan ditu, hor Beñat Garmendiak 8 puntu sartu ditu praktikoki errenkadan 10reko langa hori gainditzeko. Momentu baten talde berdeari kostatu egin zaio asmatzea eta behin aldea praktikoki 20 puntutara joan danean defentsa gogortu egin du, hankak jeitsi, eskuak luzatu eta azkeneko bizpeiru minututan talde berdea sendoa onda eta defentsan intentsiade gehiagorekin, esango nuke. Bai, egia da ganera bosteko aproposa bilatu dutela, egia da atera duten bosteko aproposa izan dela horretarako, intentsiade apurtuak gehiagorekin defenditzeko eta bar, eta horrekin lortu dute abantaia apurtu bat murriztea edo batez be ikustea lortu ezaketela, ez da, abantai hori murriztea. Bai, saiatu da horrein García Laia irukoarrekin, ez du asmatu. Etxenike, ez da ere, errebotean Gurrutxaga ondo. Etxenike erentzat berriro, hortxe, bi puntu gehiago, Xavier Etxenike erentzat. Madina Beitia. Ugarteburu. Jon Ugarteburuk barrurantza egin du, baloia Marker Fernandez entzat, honek ez dosmatu eta rebotea iztuetaren zat. Etxenike Garmendiari, honek azalde giri, Beñatek jaurti, ez dosmatu rebotea Gaztamintzaren zat. Korrik egin nahi dute berdek, Iairukoan Madina Beitia, bai! Ia lortu duten urbiltzea 10 puntutara eta langa hori, gainditu ezkero langa, 10 puntutako langa hori, esaten dela normalean apur bat, psikologikoa dena, ia lortu duten gainditzea langa hori eta hortik aurrera, ba bueno, agian errezagoa izango litzateke. Aukera izango dute, izan ere, oraingoan jabetza berrire Mendebaldeko taldearen entzat izango baita. Dani García Laia, buruz-buru azalde girekin. Gora bantaia. Bai, baina erasoan adirazi diote. Erasoko falta, kolpea hartu du, saietzen inguruan Beñat Azaldegik, eta epaiek falta adirazi dute. Iztueta, honek Etxenik eri eman, eta Garmendiak irukoa egingo du, ez du asmatu, errebotean Azaldegi. Beso luzea ditu Beñatek, laukoan Garmendia, atera eginda Gurrutxaga, bi errebote segituan, eta horrela nagusi izango dira gorriak. Gurrutxaga, Garmendia, Azaldegi jaurti beharko du, Azaldegi barrura, Azaldegi ondo. Talentu asko duen jokalaria, Azaldegi, gero errebotean eta defentzan oso taimin honeko jokalaria da. Eta egia da agian Gaztamintza eta Laiarekin potenteagoa direla zona barruan, baina Gurrutxagak eta Azaldegik oso taimin ona daukate defentzan eta jaurtiketak aldatzeko, errebotera ondo joateko eta zaila da saskiratzea haien aurrean. Bai, kostatzen nahi zaio baita ere talde berdeari asmatzea, ja bigarrengo aukera bat izango dute orain. Kontuz, iritsiko da García Laia, ez du eta larri, Gurrutxagaren aurrean, baloia Madina Beitiaren zat, Gasteiztarrak aurrera egin nahi zuen, baina Beñat Garmendiaren falta adierazi dute. 5 minutu eta 40 segundu falta dira gizonezkoen partida bukatzeko, momentuz 17 puntutako errenta talde gorriaren zat, García Laia. Hortxe Herriosarra, buruz-buru, ondo. Oso ona. Hortxe abantaia zuen Gurrutxagaren aurrean, eta baliatu egin du. Iztueta. Horrein da momentua, apurtxo bat defentzako marrak igotzeko, eta apur bat gora egiteko. Horrein da momentua, gelditzen dira 5 minutu, eta azkenengo 5 minutu hauetan
gor joan beharko lirateke gorantza. Bai, bi baten kontrakoa egin ondoren falta adierazi diete berdei. Hortxe Txenike, baloia gorri kolorekoa izango da oraindik ere. Defentsan jokalari batek ukitu ostean. Iztu eta honek azaldegiri eman nahi zion. Defentsa gogortzen, ja Urrutxagaren jokaldi bikaina. Jokaldi bikaina Gaztamintza atzean lagatzeko eta beste bi puntu eskuratzeko. Madina Beitia azkenean azaldegik baloia ukitu du eta jabetza berdea izango da. Zelako jokaldi polita ikusi dugun Gurrutxagarena, eh? Bai, estilo handikoa. Egia da gaur egunoko saskibaloiak iruko marrako jaurtik eta asko bilatzen dituela. Egia bai, da, gutxiago posteatzen dala. Hori da, baina oso jokaldi pivot bai, plastikoa izan da. Oso jokaldi polita ikusi dugu. Bai, benetan be, Jokin Gurrutxagak lortutako saskiratzea. Garmendia, Zazaldegi, honek Etxenikeri laukoa, ez du asmatu, eta hortxe Mario Madina Beitia. Beinat Garmendiak ukitu, kanpora joan da baloia, eta aldaketak talde gorrian. Zejudo eta De La Iglesia kantxara. Eta badoaz, Azaldegi, eta iztueta. Iztueta. Bai. Ugarteburu. Ez du asmatu, eta ondorioz talde gorriaren zata baloia. Bueno, azkenengo bai. Lau minutu eta berrogei segundoak. Partido politiko zidugu, partido bai. Dinamikoa. Minutu oso onak egon diren partidua, eta bueno, gustora, oso gustora. Urrutxagak ezin izan du zaskiratzea lortu. Eta berriro ere berdeak erasoan. Lauko marratik García Laiaren jaurtik eta ez dozmatu Gaztamintza borrokan. Getxoko jokalariak ez du baloia eraman. Iatxejuk oraingoan oso ona. Ederra kontra erasoa asistentzia. Eta Jokin Gurrutxagaren zat beste bi puntu. Defentsan ondo orain Xabier Etxenike. Eta 19 puntutako errenta. Aldaketak. Bai. Bosteko osoa aldatuko du talde berdeak, azkeneko lau minutua jokatzeko. Ondorioz, bakantxan besteak beste, berriro be, Bingen Pérez, Eder Txabarri, Mikel Fernández, Iker Moja, eta Arno Azkuaga, hortxe Azkuaga, Loiolako jokalaria, De La Iglesiaren aurrean, ez da fin jaritu, eta Txejuk ere emendu balea hortxe hanken kontra bidali nahi zuen, baina azkenean, Bingenek ez du lortu! Eta, bai, Beinat Garmendia, bai, konkrezioa falta izan da azkenean. Ja, Beinat Garmendiak laukoa bilatzen duen, izkin egin, barrura doa, Azkuagaren aurrean, tabaloia galdu. Eta pasea inori. Bai. Bai, ze, Etxenik iruko marratik at zegoen, baina pare bat metro berago. Aldaketa gehiago oraingoan. Pablo Urra, Etxezarreta, eta Arrondo kantxana. Bingenek, Mikel Fernandezi. Honek, baloia Arno Azkuagari eman nahi zion, baina trebe azaldu da Pablo Urra baloia berreskuratzeko. Txejuk iruko amarratik, errebotean Mikel Fernandez. Eder Txabarri. Baloa barrurantza. Barroa eta azkenean falta adierazi diote De La Iglesiari oker ez baldin banago. Zejudorena? Zejudorena, bai, Zejudorena. Ama bizenbaki dun jokalariaren falta adierazi dute. Eder Txabarrik Leioako jokalariak bi jaurtik eta libre izango ditu. Lehen da bizikoa barrura. Ia bigarrengoarekin. Hortxe, bi puntu. Zejudo.
Rekuperatu egin dute berdek. Moja. Ia laukoarekin saiatzen dan. Loiola egin dautxuko jokalariak, bai! Eta oker espanau bere bigarrena da, lauko puntuko jaurteketa bigarrena. Amairu puntutara urbildu dira berdeak. Ia azkeneko bi minutu terdi hauetan emozio puntu bat ikusten dugun. Ordua, hai, intensidade apurtxo bat ikusten dugu. Hortxe Etxezarretak, errebotean Mikel Fernandezek. Baloia eskuratu, Moja kontraerazoan, bi puntu gehiago. Bueno, badirudi baietz, badirudi gerturatzen ari direla. Zelako azkenengo bi minutuak ditugun. Ia apurtxo bat gehiago igotzen dituzten defentzako marrak eta bueno. Bai, eta emozioa ikusten dugun, taunenak irabaz dezala. Hori da. Hortxe Bingen Perez. Jokaldia markatzen. Ukabi altzatu du bederen. Hortxe Bingenek Txabarri iri eman dio, bai! Irukoa! Eta urbiltzen ari dira, eh? Bi minutu eta sortzira. Bederatzi eta zeroko partziala egin dute, berroi segundutan. Eta adi orain. Bai, urra. Defentsan Mikel Fernandez. Ondo Mikel Fernandez. Bingen Perezek eraman du baloia. Ia, irukoarekin saiatuko da Bilbotarra. Ez duaz matu Gaztamintzak. Ez da ere, Dani Garra. Eta markatu mokoak egin du. Eta utxartea daukagu. Utxartea. Zein puntutara jarri dira. Bat eta hogeita mazazpi partia bukatzeko. Eta... Esan dugu, edo zer gertatu zitekeela, eta ala da. Eta barriro ere, boskote bardinarekin, intensidade handia azkenengo minutuetan. Boskote txikiagoa. Hori da txikiagoa, agian askoagarekin bakarrik, baina badinotzut, intensidade handia, marrak apurtza gehiago igota, eta ze puntura minutu baten faltan. Bai. Minutu eta erdian, zei puntura eren falta. Amaika eta zeroko partziala egin dute. Eta barriro zelaian, ia orain zelako defensa proposatzen duten. Bai, eta ikusteke dago baita ere, ia talde gorriak aldaketaren bat egiten duen. Ikusten ditugu. Urra, Zejudo, Arrondo, Dela Iglesia, eta Etxezarreta kantzan, hortaz ez dago aldaketarik, eta berriro ere Bingenen eskuak non nahi. Bai. Olagarro baten antza. Erasoan eta defentzan oso mutilak. Bai, eta buruz buru kantza osoan. Eta barriro ere, bi baten kontrako defentza. Azken hor dezaguzte bat egon da, urrak zelai erdia gainditu du, Etxezarretari eman. Ondo talde gorria. Lehen da biziko presio hori gaindituz. Horain, bost enkontra. Hor dago bantaia, hasiera denekin. Bai, oinak inukitu dute. Hortaz, jabetza berriro ere, ekialdeko ekipoaren zat izango da. Txezarreta, bere aurrean Moja. Txezarretak aurrera egin nahi du. Hortxe Gipuzkoarrak baloia urrari eman dio, Lizartarraren jaurtik eta Etxezarreta errebotean Arno Azkuagak eraman du. Eta hortxe Eder Txabarri minutu baten faltan. Zelango azkenengo minutua. Bai, buruz buru Txabarri eta Rondo. Falta! Bi jaurtik eta libera izango ditu Leioako jokalariak. Eta aurrea lortu du, ez? Bai, zor laberintuan sartu da. Bai, sartu da. Basirudien botatzeko angeluarik elitu dela, baina bueno, urrea atera du jaurtik eta horrekin. Hortxe, Eder Txabarri jaurtik eta libreko marratik. Lehen da bizikoa barrura, bost! Berroita emeretzi eta berroita malau. Berroita mazei segundu jokatzeke. Ederren bigarrena, bai! Hortxe, defentsan buruz buru kantxa osoan zehar. Urrak, Zejudo hori eman, azkenean zelai erdiko marra gainditu dute. Hortxe, ekialdeko jokalariak. Partida erabaki dezaken zaskiratzea lortu nahian. Pablo Urra, azkenean falta jokaldi polita egin du Nafarrak. Ondo penetrazioan eta azkenean... Ez du sorterik izan. Baina berroi segunduren faltan berriro ere distantzia 6 puntutara eramateko aukera izango du. Orain entrenatzaileak badauka aukera
utxarte askatzeko eta aurretik ateratzeko. Eta horrela gian kanasta, bueno, ba ez... Errebotea Iker Mojarentzat, bost puntutako aldea. Hortxe, Loiola indautxuko jokalaria, laukotik! Ez du asmatu, errebotean Asier de la Iglesia burrukan, azkenean urrak eraman du. Gertu egon da, eh? Ondo, hortxe Arrondo, honek Cejudo hori eman dio. Arrondok, baloia, norabide aldatu, Etxezarreta barrurantza joan da, falta dirazi diote Mikel Fernández. Eta zeinen gertu egon da sartzeaz... Bai, bai. Hortxe egon da partida, eh? Hortxe egon da partida, momentuz bost puntutako aldea. Amazortzi segunduren faltan, eta Gorka Etxezarretak bi jaurtik eta libera izango ditu. Eta puntu batera ba urbiltziteken mendebaldea, baina bueno. Bai, bazekien, Iker Mojak hor egin dauenean. Eroika puntu bat zeukan jaurtik eta. Ia, bost puntutako aldea, amazortzi segundu. Etxezarretaren lehenengoa, ez doa barrura sartu, hortaz. Segundu beroak biziko ditugu oraindik ere. Hortxe bigarrena Etxezarretak errebotean Arnotek. Eta Villa Urtiketa. Bai, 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 bai. Villa Urtiketa berdek apurtxoa gehiago urbintzeko. Bai, dela Iglesiari falta dirazi baitiote. Eta urre atera dezake jokaldi ontatik. Hortxe. Iker Mojaren lehenengoa, ez da sartu. Bigarrengoarekin saiatuko da, Loiola indautxuko jokalaria, bai. Usteke dago, falta egite duten, ez duten egiten, segunduak aurrera doaz. Arrondok ondo eman dio Etxezarretari, jokaldi bikaina dela Iglesiak baloia mantendu, eta azkenean Azkoaga kukitu ostean, jabetza talde gorriarentzat izango da. Zortzi segundu, Etxezarretaren irukoa, ez du lortu, partia bukatzear da. Kanpora joan da baloia. Eta utxartea, mendebaldeak. Aurretik ateratzeko eta jokaldi bat prestatzeko. Lau puntutako jaurtik eta. Hori da, hori da. Ez dago besterik, ez dago denborarik. Lehenengo borroka egongo da posizionamendurako. Bai, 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 bai. Hiru ere mutxoetan jokatu, eta bai jaurtik eta bilatzeko, baita ere berau ekiditeko borroka hori. Baina iritsi gara azkeneko hiru segundutara Julen emozioarekin, eta oraindik ere partia luzatu daiteke lauko jaurtik eta bat lortzen baldin badu mendebaldeko taldeak. Bai, bai, eta lehen esan dugun moduan, ez da? Bazirudien partidua apurtuta zegoela, bazirudien amasi puntu asko zirela, baina behitu, komentatu dugu, ez da? Horrelako partiduetan gauza desberdin pilo bat gertatu direla, eta begira, partidua berdindu dezakete. Oso zaila izango da, bi segundotan. Arrondo jarri da. Jarri da, jarri da. Jarri da, Etxezarretak ere leku hartu du. Cejudok eta Etxezarretak leku hartu dute. Mojak ere, hortxe blokeoan. Begira, begira, laukoa da. Ederrek jaurti ez du asmatu eta azkenean garaipena. Talde gorriaren zat izan da, ekialdeko konferentziaren zat ikuskizun. Polita ikusi dugu, emozioarekin azken segundura nio, azken jaurtiraketara nio, eta beste urte batez, Julen partida polita, ikuskizun ona, oso azkar igaro den partida, eta benetan jokalariek disfrutatu dutena, eta armaietan gero eta jende gehiago. Hori da, eta gero bakarrik ikusi behar dugu jokalarien aurpegiak, ez da, posik, disfrutatu dute, pozik dauz, jendeak be disfrutau dauz, ale pilo bat etorri dira partidua ikustera, eta azkenera arte be berdin duta, ez da? Egia da partidu erditik aurrera partidua berdin dudala purbat gehiago,
baina bueno, espektakulo itzela ikusi dugu, oso partido dinamikoa ikusi dugu eta oso polita izan da dana. Bai, Hortxe Txaloak protagonista guztientzat eta dagoeneko zuen pantailetan ikuste dituzue baloien karrotxoak, izan ere, oraingoan gizonezkoen eta emakumezkoen partidaren artean hirukoen txapelketa izango baitugu. Eta hortxe, jokalari batzuk aldagelara, beste batzuk. Oraindik ere kantxan, eta beroketa lanak egiten hiruko txapelketan parte hartuko duten jokalariek. Hora Lasne Larrea, bai. Beroketak egiten. Maite ere, hortxe Maite Mugira. Bai, behatzen zenbakiarekin. Lau izon eta lau emakumezko izango ditugu. Ia, aipatu dugu moduan, Etxenike eta Arroitaren arteko buruzburukoa izan genuen. Eta buruzburuko itzela izan zen. Azkenengo jaurtiketan arte oso berdintuta. Eta oso polita izan zen biek elkarren aurka jolaztutako kanporak eta hori. Bai, hortxe argiak amatatzen doaz eta jokalariak aurkezte aldera, EASOko Maria Aztier, baita ere Arazkiko Alasne Larrea, lehen aipatutako jokalaria, Leioako Naiara Rodriguez eta Gernikako Maite Mugira arituko dira emakumezkoi dagokionez. Eta Xabier Etxenike, Kepa Iztueta, Binen Perez eta Eder Txabarri gizonezkoi dagokienean. Gogoratu, azkeneko baloiak bikoitza balio duela. Eta berehala hasiko da hirukoen txapelketatxo hau. Beroketa lanak egite ikuste ditugu emakumezkoak. Maria Alasne Naiara eta Maite. Eta bueno, pozagarria den txapelketa bat da, gainera horre lehia dagoenean, azkeneko baloiekin, abia da, prezisioa, hainbat gauza uztartu behar direlako. Bai, holako gauzak ikustea polita da ez da, aurkarien kontrako holako gauzak ikustea, gero be jendeak, ona horbildu den jendeak ikustea horrelako lehiaketa bat, ez bakarrik ikustea bost-bosten kontrako partidua, eta horrek ere erakartzen zaitu, ez da horrelako ekimenetara etortzea. Aipatu moduan, hortxe pantailetan duzue, kuadro osoa, Maria Aztier gipuzkoarra, Alasne Larrea Arazki taldeko jokalaria, Naiara Rodriguez Leioakoa eta Maite Mugira Gernika Zizkibaloi taldekoa, eta gizonezkoei dagokienean, Xabier Etxenike Atletiko Zazen.